Milaka talde bitxi daude Facebooken eta hona hemen horietako bat. Trukea sustatzen du, kasu honetan. Gasteiztar talde batek sortu du, baina Euskal Herrira hedatzen hasia da. Telokanbion era guztietako trukeak adostu daitezke. Telokanbio taldeak Facebook sare soziala trukerako gune bihurtu du. Nere dendaren atxekaldean pladurrezko plaka batzuk jarri behar ditut eta laguntza behar dut. Telokanbio taldeko kide dira Antxon González eta Ilia Michelena. Sare sozialeko taldearen bitartez ezagutu zuten elkar eta bertan adostu zuten trukea. Behar nuen norbaitek dendaren atxekaldean plakak batzuk jartzea, pladurreko plaka batzuk. Proposamena ikusi nuen, eta, bueno, trukea, larruzko maskara baten truke egitea adostu genuen. Telokanbion adostutako trukea egiten ari dira. Talde ireki honen filosofian dirua izan ezik truke guztiak dira onargarri. Endika Portillo argazkilaria da. Ikastaroak eman nahi zituen eta Telokanbiok horretarako abagunea eman dio. Interneten bidez enteratu nintzen Telokanbio existitzen zela, eta nire argazkilea nahi zenez, nire argazki ikastaroak eskaintzen ditut. Telokanbio askotariko sare soziala da, ia denetarik aurkitu dezakegu bertan. Biniloak, dantzan egiteko zapatak edota eskiatzeko arropa. Sarekideek edozer eskaintzen dute. Kotxe aldatu nahi dut erabiltzen ez dudalako, trukea aukera ona iruditzen zait eta horregatik Facebookeko Telokanbio taldean sartu nintzen. Beste batzuk, haratago doaz. Una oportunidad para Nire pisua aldatu nahi dut eta iragarkia jartzeko aukera ikusi nuen. Argi utzi nuen beste pisu baten truke aldatu nahi dudala Gasteizko erdialdean. Ez dudala dirurik nahi. Por un piso en Vitoria que me guste. Etorkizunean berpiztu daitekeen tradizioa.